Iruñeko Labatik zuzenean. Jaun Andreok eta etzaretenok. Ongi etorri joko onara. Zuekin, Olatz Salvador, Lorenekane Bilalabeitia eta Ainhoa Vitoria. Zema jende! Eskerrik asko. Hemen zer, aulki hau? Utxik? Zer gertatu da? Aitziber, venga, xeritxez. Bueno, zer? Igual komunean dago norbait. Igual komunean? Sentitzen dugu. Bueno, horleku bateko zu, zutun izan zu, no? Bai, etorri eta xeri, ez beldurtu. Momentuz ez dugu hainkarik iten. Baina esatearen, ez da jesarriko inoz be. Ja, ia da. Bueno, ongi etorri joko onara, mila esker etortzeagatik, Iruñeko Laban gaude, zuzenean, hementxe, eskerrik asko Iruñeko Labari, eta zuei, eskerrik asko, txalo bero bat zuei. Andrea Aramburu ere bai, maite zaitugu Andrea, mila esker, Andriu. Esan dakoa, txaloak berarentzat. Horixe, mentxe gaude, 5. denboraldia astear, pixkat urduri gaude, lehendabizikoa delako, baina oso pozik egin dugun lanarekin eta hau beteta ikustagatik hori ere bai. Formatu zaldatu dugu oraingo honetan, aretoetan izango gara, pixkat musikari sentituta ontur ibiliko gara, joko honan, eta formatu honetan, lehendabiziko parada Iruñeko Laba honetan, eta gertu sentitu nahi zaituztegu, eta ari gara sentitzen, zuen berotasun hau, mila esker. Eta mentxe gertu ditut, gure neskak, Lorenekane Bilalabeitia, txalo bero bat, Loreri. Olatz Salvador. Aupa, Olatz. Ainhoa Vitoria. Kaixo. Zer moduz, neskak? Oso urduri. Zer moduz? Urduri gauz pixkat, Bai, beti denboraldiko lehenengo kapituloan, beti... Bai, hola izaten da, baina, gogotsu gaude gaurkoa polita izango delako, gainera luz eta zabal arituko gara, normalian guk gure kapituluak izaten dire ordu erdikoak, eta jende askok esan izan digu, pixkat luzeagoak, bai, ordu betekoak izango dira. Eta normalean ez dizuete zer galdetzen gaurkotasunari buruz, zertan ari zareten ze nahiko atemporala izaten da gure podcasta, baina galdetu nahi dizuet. Lore, ze moduz, belakorekin momentu honetan zigorregando, kontzertuak topera, ez? Bai. Abenduan ere anarikin? Ez que gogopi bat dekote zerretan. Ze anari da... Anari, kontuz. Eta, klaro, beragaz jotea, ez dugu jo inoz bez beragaz. Ja. Ez que ez dugu donok joten egunero anarigaz, ez da. Eta orduen hau proposamena inozkunean, pues... Lauzte izan zen. Berak proposatuta. Gure managerrak. Bale. Ez dakizelan izan zen, baina ezagutzen dut, eta zantzon, belako gustaten jat. Eta gure managerra ja emoziono bintzan. Matx. Esan eskun, inbar organizeko, zeuser honekaz anari gaziteko, tal, eta, ostras, super guai. Eta ez dakite, igual sorpresaren bate hongo da, igual ez, batetan. Bale. Baina zinaz bebai bajo joten proiektu barri baten. Marte Lasarte? Bai. Peio eta Borja eskak egiten taldekoak sortu dere Marte Lasarte eta bajista bat behar zeurien, eta esan hostien. Jatorra nazt eta... Bai, hori egia da. Bai, jatorra zara. Eta emondo guialengo kontzertu eta oso guai. Ondo gustora Alcalá Norterekin ibiliko zarete gainera kontzertuak ematen. Marte Lasarte, hortxe aukera ere entzuteko disko berria kaleratuta. Duela gutxi. Olatz, zure disko berriarekin hortxe ari zara? Baita ere. Hemen egon nintzen, ez dakit baten bat egon zen, hemen aurkeztu genuen duela pare bat aste edo. Zu bai. Bai, oso gustora aritu geha solasaldi musikatu batzuk egiten, zainak eman izeneko lan berria aurkezteko, eta orain joan den larun batean lehenengo zuzeneko hain genuen banda eta guzti, oinatin, eta oso... Moduz, ondo. Oso ondo, oso pozik nago, bai.
Bai, gainera zerbait berezia edo ezberdina egiteko asmoa bazenuen kontzertuetan. Bai, Eta- bai, ezakit, bueno, musikaia bada pixka desberdina, Bai. eta agian ni nago desberdin eta gehiago disfrutatzen, eta beraz, bueno, momentu polita da. Ze ondo. Gogoak ikusteko nik bai, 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 Eta bai. nik zu Zero egin behar dut dazkat Bilbora. sarrerak Donostiko martela sarterako eta narita belako, osake. Zuria ikusteko Bilbon. Zuek ere bai, ez da? Lanok ikusteko dana. Por cierto, Horrek, Latz, bai. eta Amaia de España, Amaia Romero da, ez da? Ah, joe. Es que, Amaia hemengoa da. Ya, vaya, esaten da, Nafarroakoa, Ote, es la coñita de Ote, Amaia, no sé qué de España. Bai, esan izan dut egia. Indotzu, videoclip bat indotzu. Ah, bai, zaldiana, ez? Gure barik, ez da? Es que Bai. kanta bateko zaldi zuria. Egia da. Eta justo Amaia katara deu videoclip bet, eta zati baten, zaldi zuri baten ganean da, bai, to elegante, ja, ez da? Bai, egin nun nolako crossover Bai, olatzen videoklipa. Bueno, kitxo, ez? Promoa inda, gustora. Itxoin, azaroako 29an Indara Aretoan joko dugu nire proiektuakin, Olat Salvador, osea, que hartu sarrerak, mese. Joan zaitezte. Bueno, hementxe, Joko, pixkata azalduko dizuegu zein izango den dinamika datozen astetan, udazken negu honetan zer egingo dugun, bale? Zuzeneko emanaldiak. Ainhoa eta Suselan. Zure promoak? Nik promo gutxi, Joko onarekin hementxe buru belarri, ez dakot beste konturik. Ez dakot beste konturik. Sukarrakin da done. Ez. Ondo. Bai, Joko onakin ibiliko garela. Horixe da nire plana, eta espero zuen planare izatea. Bueno, ibiliko gara Bilbon, Donostian, Gasteizen, Bartzelonan ere bai, eta zuzeneko emanaldi hauetan, kantatzeko aukera izango dute gure gonbidatuek, gure neskek, eta hori guztia ez duzue podcast eran entzungo do ikusiko. Hau da zuentzako opari bat, beraz, eskerrik asko tortzagatik eta aprobetxatuko duzue baita, opari hau jasotzeko euren akustikoa. Eta esandakoa, gure saio hau, EITB podcasten entzungai izango da, eta Gaztaren YouTubeko kanalean zintzilikatuko dugu ikusgai izango da astelenean, hau. Beraz, desentiz egin dugunez, guazten gure gonbidatzera gure eramentxa aulkia utxutxik dagoelako, eta sekulako plazerra da, bera hementxe berriz ere Jokonan eukitzea. Ez du aurkezpenik behar, bera da. Izaro Andres. Izaro! Izaro, ze moduz, ongi etorri. Oso ondo. Gustora zaz? Super pozik hemen egotiana. Piskat altza bengot, ez da? Bai, pixkat bai, holaxe. Eskerrik asko etortzeagatik, Zuei gonbidatziarren. Ze plazerra. Zuei etortziarren, zepa jende. Narak gainera holan begirata, holan liguratuta Bai. bestela, ez da? Narak begira isilik. Bueno, jakin deizuen Izaro etorri da gaur eukiduz mile gauzeiteko, Bai. eta alan dabe ona etorri da. Bai, Bai, eskerrik asko. Meritua. Mila esker, Izaro. Izaro ez da laurok elkartzen garen lehen aldia, Ez. lehen ere esan dut, bigarren aldia da, Joko honan. Duela 2 urte izan zinen gurekin, 2 urte pasadi, Askar pasada, ez dakit. Autoexigentziari buruz hitz egin ginen zurekin, eta, oraingo honetan, beste kontu batzuetaz hitz egingo dugu, ze 2 urte hauetan, desente aldatu da zure bizitza, gauza asko indituzu, besteak beste 0 de enero diskoa. Bai. Izan duzu aukera, mendi bat biztaratu, dena prestatzeko, espedizioa prestatzeko, igotzeko, jeisteko, nolako izan da espedizioa eta proiektu hau 0 de enero? Bai, izen da espedizio gora beratxu bat, baina izen da oso ederra eta niretzako batez beharrezkoa. Nik behar neban egin espedizio hori, eta izen da niretzako desenteko autojustiziako lan bat, igual inditudan diskoetatik geixen, igual homekin deko antzekotasun geixena, nire sentsazioz, eta izan da niretzako oso disko importante bat, eta oin egotie partekatzen jentiakin, eta jendiek bialtze ostez bere mendixek, bere mendi propioak, eta egotie elkarren mendiak elkarrekin igotzen, eta ikusti ez da zelako mendilerro politek egin dugu zen, ni unkitzen hau egiz esan, jendeari laguntza pikin bat emon alizetiek. Gainera falta da, bek,
En falta da bek. Wow. Everest. Beresta faltaba. Eta da justo bukaera, Osea, bueno, baina egizetan bai guretzako salto handi bat zan, leku oso handi bada, baina egize da egon ginen hausnartzen gure buleguen animatuko gara, ez gara animatuko, eta nik ez dut nahi jirau amaitzerik, behiu limoiena nahi neban bukatzie, baina, buf. Ja. Eben ja, Puf, barrutik urte jatzu. fatal. Baina oin, super ondo nagoenez, Bai. gauz jirakin asko gozatzen, falta jakuz 2 kontzertu Euskal Herrixen, 0 de enero bukatzeko. Eta izango die Getxo eta Gernikan, eta gero jaz da besterik egongo beker arte, eta beka beba izango da gero tarte baten azkenaz, nahi otondo neurtu, eta atxedenak hartu buruape bai oksigeno hartzeko, eta gauzak ondo iteko, baina beka izango da nahiko fuertie. Bai. Olatz? Bai? Egia da, Olatz zure Nik uste gonbidatu. izango dela. Zin da zer gehiago kontatu, hola sekretutxo txiki. Olatz eta nire artekue? Ez, hor arte. Guk bestakit asko geisha dakingo. Baina beste zerbait ezin da esan. Beste zer, hau zer da? Osa, nun gauz. Iruñan gaz. Ja, baina esan nahi eta honora da konektute. Itido bat, daiteke. Hau, gurezunera arte. Iritsi leike, zu gurezunera. Hau izan leike hemen, kontatu zeikena. Ia zein Edo egunetan. Hori. publikatuko da. Hau astelenean. Hau astelenean. Astelena dala 20 piku. Zortzi. 28 da. Bai, eta zortzi astelena. Bale, ba orduen, Vale, esango zerbait. nuke aldo dala esan, Vale. gero ezin bada zerret jogu. Bakenduen gu Pegar. Ez lasai. borreuen aldu Ez eta dugu bakarrik jarriko. egingo dela Zuek gauza. astelenen arte bez dakizue. Ezin duzu ezer esan. Gira guztixen zier, jende pila batek, ez gero, aurten pasada beste gauza bat nahiko potoloa dela, abestu dela Eskrurem oten, Bai. eta izendan niretzako dan bateko handi bat, bapatien informazio pilo bat azigatan heltzen, eta nahi gendun bekau egin oso berezi, eta gira guztixen jentik eskatu esku kantua abesteko, ez dugu abestu, baina beken, etorriko da bai Miki, bai Martin Urrutia. Ostras! Ze polita! Hala, hortxe, zuentzako, beste Baina ez opari bat. dakizue. Isilik, orduan astelenetik aurrera, bai, jakingo dugu. Astelenetik aurrera jakingo dugu. Vale. Eta orain pixkate 0 de Neroren proiektua ja esan duzu, gustatu jatzula, gustora geratu zarela, baina aurretik sortu baino lehen zauketzun irudi hori, gero gauzatu danean, zelan asko aldatu da zauketzun irudian eta oingo irudiarekin lertzen da Bai, beti proiektua? aldatzen da, Bai. desente. Karo, zuk zure buru barruen imaginatzeo zu proiektu bat, ez? Ni gainera superarginekon mendia zelakoa zan, eta etxien neukezen zirriborro bat, pilo bat egin, dein eman kuaderno de bitakoraz bat, dago nintzen egin nire abenturen, ba hori, apuntatzen gauza pila bat koordenadak, ez dakizer. Zea izemota egongo dan igoeran, zea izemota egongo dan goixen, zelan sonatzen dena ize hotzak, zeinek epelak, egon nintzen begire, bai, bentanatik, aldo asmatua isi hotza edo epela dan, ikusi ite bakarrik. Eta bai aldan ikuste, ez? Kri, kri. Kri, kri. Bueno, Hombre, aize berue oso astune da azpitik. Ja, bai. Eta bestea... Bestean, ez? Bueno, hau nedana nire gauza Nik dira. esango nuke, usinen gaitik bai. Ja, bale. Baina, Baina usein begiek ere ez dakit, baina zaila da, seguru baino- disko baten usein ez hartzi. ja. Bueno, Zer olat? ez usaitzen ba ez du nabaritzezu aizea, ez? Temperatura. Ja, ja, bai, bai, bai. Baina, usindu temperatura barik. Ez dakit nora goazen, Egia esan, galdunaz, Ni galdunaz. Nundik, oza, zein Venga, aurrera, izan aurrera. gure Ez, egea? bai, bueno, ez dakit zer aldutu duten. Bai, asko aldatu zen nire imaginariotik gerora. Hori da, Vale. hori da. Asko aldatu zen, nik gainera egin eban lan Iruñako neska batekin, bueno, zizurkoa dala, baina Claudia Txokarro, nik izugarri maite dodana, eta eskatu notzen laguntza nire iruditegi guztia fizikora ekartzeko. Zen nik 0 de enero osorik buruen neuken, nahi nebenein bideoklip luze hori, ez? Bideoklipazo, 30 minutuku, zen nik egin abezen 30 urte, justo urtetzen zanien 0 de enero, eta ni sentitzen nintzen izaro 3.0 bat, eta nahi neban 30 minutuko bideoklipa, 30 urteekin, rollo guzti hori. Bai. Eta nahi neban eraiki mendi bat, azkenien eraiki gendula olako izeberg moduko bat, eta bai da nik buruen neukenaren nahiko
antzekoa, baina ezberdina, ze buruendekosuna inoiz ezin duzu ikusi. Orduen, niretzako Klaudia da klabe handi bat, dakilako itzultzaile lanak egiten. Batzutan niri kostatzen jata plastikora, ekartzea nire buruendekotena plastikora, soinura erraza bait jata. Ganera oso gatza da bestea ulertaraztea. Bai. Nik konturatu naz, gero Klaudia eta gero beste batzukin lan egin dut baita, eta nik esplikatzen ditun gauzak, eta konturatzen nintzen nik uste nabela superondo azaltzen nitzela Klaudiakin. Eta ez, talentoa bere azala. Bueno, Klaudia aldamenean, badaz. Aldamenean, lotuta. Bai. Eta guazen atzerago egitera, zuen astapenetara, bale? Orain dakizuna jakin da izaro, ze gomendio emango zenioke zure hasi berria zan izarori, izeleike praktikoa ere bai, nahi dozuna. Baina gomendiero bat oso baliagarria izan dana zuretzat. Nik uste, behitu, ez dakit gomendiorik emongo notzen. Ze usteot ondo ibala eiban dana, beste aldera igual bai. Baina nik uste eskerrak emongo notzezela gomendioak baino. Egi bandana egitearren. Zeo zer esan bierko banotzen igual lagundu alzotzela, baina berez basek isen bebai da jende hona topau. Eta jende hona ebatu. Eta jende hona ez dana, bebai laga juten igual hainbesteko bilurre barik, edo lako apego txarrau barik, ez onak mantendu eta txarri laga juten, osea, jendia etorriko da bizitzan. Hori bai izango notzen, nahiz eta eiban desente, baina bai igual reafirmauko notzen hortan. Eta denborakin, ez, azkenean. Bai. Behar dozula esperientzia hori jaso, ikasteko ere, bai. Zuek neskak zer diozue? Jo, justo Bilbon antzeko galdera bat atera zen, eta Eirekoek esaten zuten ez zutela spoilerrik egin nahi bere muturtako. Egia da. Bueno, hori. Nik zer erantzun nauen, zena sakola. Zuk esan zenun. Igual gero kontrakoa Baina igual oin zerbait gehiago ikasi duzu. Zuk esan zenun. Gomendioren bat. Mungiarrez edo mungieraz edo zakin esaten da, ez ostuteko, eta gero hasi ziren esplikatzen. Olinda, nadakizu hola? Bai, nien nintzen. Dena ez, baina hortaz batzen naiz. Eta nire gustatu zitzaidan ez azaltzearena ezer, baina baita uste inoiz ez dagoela soberan esatea, aizu siniztu zure buruan ze oso ondo aizea. Bai. Hori. Eta ez delak egiten igual bai. Ez delak egiten igual bai, ez tukatuko. Ojo, Exceleko klaseren bat. Nik esango nioke, lehenbailen itzen norbaitekin, zu baino beto dituna kontuak. Nik arazo bat dekot ez delakaz. Normalan ez dut ez diten, eta hain behar dutenean, hazin behar nazozta bere ikasten zelan iten dan. Iteot urtean baten, gero ez dut iten inoz. Baina zu diru zaina zea belakon. Baina nik nire diruak eroteko ez dut ez denik behar. Zurea, baina belakon bai. Ez belakonak eroteko. Belakon dirue bere dirue dela. Nik nire diruak eroteko. Ez dut extelik behar. Ez deli behar. Ez que estekot jeferik, estekot jefe bat esan ez. Pásame el Excel. Orduen, nik nire buruari ez dut esango, inoz bez, Lore, pásame el Excel. Orduen, ez dut egiten, ezaro. Osa, hola. Nireko testel bat. Testel bat kilometrikue. Bai, Kiston kilometrikue. Eta nire. Extelakin, eskenik hemen jazteko tezer, jatak ezer kabitzen. Osa, ez bota apuntatzen gauzak, baina ja nire agendan hasina apuntatzen gauzatzuk atzaskalak mostu. Osa, eske astu jegatala, benetan. Orduan, egutegia dukutzen kolorez beteta, eta markatuta. Nik WhatsAppateko gorreta Lorenekan edeko izan. Extelak pasatzeko. Nik Lorenekan eri botatzen zedaz, hori, akorretako... Pasamel Estel. Bueno, hori be, gomendio garrantzitsua, ez delak eiten ikasi. Bueno, ez dituzu behar? Nire partez ez, Nik ez dut hori gomendio. Bestiok bai. Bueno, itzein nahiko nuke umetako eta gazteagoko pentsamendu eta ideiek gaur egun gugan duten eraginan gainean, ez? Gero sakonduko dugu musikan izan dituzuen erreferentei buruz, baina olatz, zure kasuan adibidez, zuri irakurri dizugu umetan Venus Williams miresten zenula, eta bazenuela poster bat zure logelan, eta orduan, bueno, bai hortxe deuen, baina gero konturatu zara, ostras, igual bauen arrazoi bat, ez da? Venus Williams hortxe miresteko. Bai, a ber, esan baret, ez dela, nik ez nuen iaia ezagutzen Venus Williams, ez da nintzala bere fana. Gauza da, jurintzala, zapata batzuk erostea txikitan, eta dendan zegoen poster hori eta oparitu inziaten. Vale. Eta nik ez nekin zein zan. Eta esan hona,
bueno, eta gelan jarri, no? Eta orduan, bueno, nahi eta nahi gabe zure gelan dagoen zerbait asko ikusten dezu, eta ja esin nintzen puntu batean esan hon, jode, tipa hau, eta horren ari ezagutu nun, eta gero ikusi nun supercrack bat dala, orduan, ondo, referente ona. Bale, orduan, kasualidadea bizitzak emandako erreferente bat. Bizitzak ekarri zidan pertsona hau. Kuriosoa. Bai. Kasuan, nor mirestu dozuzuk, zein izan da zuretzat lehen erreferentea izaro? Bueno, lehena, ez nuke jakingo esaten, lehena suposatzen dut nire gurasoak eta holan, ez? Baina gerora holan norbait ezaguna ja gure nukleoetatik kanpokoa, miretsi ez dakit, baina niri asko gustatzen jatan Hannah Montana. Jende askori, Pila bat. Eta jende asko. Gero, jende pila bat. Baina bai Hannah Montana gustatzen jatan Miley Cyrus berez. Bi gauzekin. Best of both worlds. Nik gura dut Miley. Hori bai, claro. Bueno, Hannah Montanan abestiak kantatzen zenitun izpiluan aurrian gainera. Hombre. Nik neuken atril bat, baina atril esan partitura lagatzeko berez, partiturak ez neukezenez, egin aben atril lan estutu, tik, eta gero mikrofona atero zineban, zeukena zebez, oza, mikrofono bat, eta epintzen eban atrile holan laukixe luze, eta nik horrekin, baina orduek esatotzute. Orduek eta oinen zute otenien diskue, kriston oroitzapen hona daukeaz. Kristonak, esan hotzien guraso izpilo ondixo bat erosteko, ja zintzen koreografiak egiten, ez nintzen kabitzen. Espazio gehiago behar zen. Lore, zure kasuan? Haiko duin hori, ez? Ez que nire kasuen... Ez que nebagaz batera, oin taldea nebagaz dekote, eta txikitan egiten gendu zen abestie komposatu. Krasi txeu da neba bat dekot. Danok daki. Hori esan dezu. Hemen mundu biztek izaten da. Badeko. Eta txikitan abestie komposatzen hasi ginen, eta eske hau gero ebain behar dozu ez, josuk ezin dugu ikusi, bale? Eske komposatzen gendun, pues, kanta bat, rock, una de reggae, otra de pop, otra de rap. Horren dekogu, danatarikoa. Amat urtekin? Gero zuhori kantako tzuedaz, zuhori ez? Ez. Ez que me van a matar. Baina, akordatzen zara melodia. Claro, akordetan azela. Bueno. Eta letra batzuk, unos aguatzu meintu guaposa. Ez que rapa da inglesez, claro, ez que nuñak en inglesik. Orduen inventa iten gendun. Eta gero, izpiluen aurrean, aginak garbitzuten gendu zenean, claro, biok batera hor aginak garbitzuten, eta azten ginen kantetan. Vale. Ai, bexamen. Eta pastela, eta joku esan, batek bestea botatean, plan, estenatoketik kanpo, en plan, empujeu, eta, karo, zure kamara da izpilu, eta orduan empujetan, un kuadro. Ni akordatzena, punto nitzela behin eskulanetako gauzetara, eta bustinakin gauzakin bizien, eta nikinaren mikrofono bat, bustinesko ez satarra, astune, oza, fatal, eta ibiltzen nintzen gure etxaldien bueltaka, eiten izangoan nintzen moduen ni kasetari bat, dauen abesten nun baiten, esaten den, ondinok erropak estia eziketu. Ez da gizar, katu gaur hemen, ez da ikual. Ostra. Olako gauzak bai. Orduan zure ogibide frustratu aizeleke kasetaria izatea? Ez dut uste. Ez. Hori ez, kasetaria ez duzuna izan. Ez, oza, bueno, ez... Baina, mikrofonoa zan, bai, igual, ez? Bai, gustora, gauza kontau, podcastista igual. Beitu. Afitxatuta. Kasetaria, gauza... Beste gauza bada, ez? Beste gauza bada. Hau ez da kasetaria. Ez, nik egin aben reportaje mota hori, ez dakit inora helduko zan, etorkizun batean. Hortik ja, onaino ekarri bana, onaino. Gerra kasetari izetera, hortik. Hori ja. Zuek neskak, ingo dugu jolaz txiki hori, bale? Zuen lanbide frustratua. Ze, igual, bueno, txikitatik sentidu zuen musikariak izan nahi dozuela, igual ez, igual... Ez. Bueno, olat, zuk futbolista izan nahi zinun? Bai, gauza pila bat, astronauta, futbolari, baita izan nahi nun zinean, palomitak ematen zituna, porque nahi nitu jan. Behin esan nion amari izan nahi nula, makarra txintxoa. Makarra txintxoa? Hori bazara, Hori ba naiz, bira. Bai. Ostras. Makarra txintxoa ofizio bezala, ez? Bai. Liberatuta. Liberatuta. Eta, Lore, zure kasuan? Gauze asko, bai. Baina...
matematika andereño zorrotza. Matiza, hola, Esterik jakin gabe. Zorrotza, en plan, aputea, error. Minus bat. Eta logelan jartzen zinean igual, norbaitekin, nahiakin, edo nebakin. Baina guzta biten jaten asko matematika, hasi nintzen ikasten matematika. Bai. Bai, hor geratu zen, Karrera? Osea, un rollo de la hostia. Baina, parkatu, non hor badaba matematikari. Baina, nahi ez zuzuna. Osea, gureko nuke matematika irakasle izen. Bai, divertegarri ikusten dut. Eta, ostantzean, piano irakasle zorrotza, bai. Baina zorrotza. Bai, zorrotza, rollo Rottermeier. Bai. Baina gero, zorrotza, baina gero rollo amatzu, bai. Ze gero jenteak pena moten doztu. Zorrotza ez zaitut imaginatu. Ja, ez. Osea, horreitita frustratua esan dozu. Frustratua. Claro, ezin da bizen zorrotza. Esaten nabil zer, Ezin. ez nazien izango, inoz bez. Eta, ingo dugu jolas txiki bat, zuek proposatu, zei izango litzake izaro musikaria espazan izango. Wow. Bale? Eta gero zuek be, gure badazue, batek nahi badau, erantzun dezak. A ber, ze ustedeko bien ni izango nitzela? Bai, musikaria espazina izango. Vale. Bale? Olatz, venga. Olatz. A ber, gauza asko izan daitezke, baino... Zintzoa. Makarra? Olako zerbait izan behar da, Zan nahiot formala izeteko. Adibidez, aurrezkuntzako irakaslea. Bai, gustatzen. Bastante ondo. Gero eta txikixa... Liberatuko zenula zure aurra asko. Nik usten zaitzut aktore moduen. Aktore. Yoga irakasle. Bizaleik, Piskat bai, ez? Ez dut uste, Ez! Saiatzen nahi izeten ikasle, eta kostatze jata ja. Pilat, ez? Ez. Irakasle ez. Bueno, irakasle, yoga irakasle ez. Ez pilates eta kirola orokorrien, Eta ze uste duzu? atzetik. Zuk ze uste duzu? Nik uste du, me txikixen Bai. haurtzainde gixetan, oso txikixek dienak, ipuin kontalari gustoko jatan pila bat, beitu. payaso gustoko jatan kriston pila. Bai. Hori ez da Kriston frustratua. pila. Hori ez da frustratua, esan ez. Baina egia da, eske, oholtzak emote hotzuz nahiko aukera gauza diferentziak egiteko, baina ni zengo nintzen, bai, ipuin kontalari bat, oso gustora, pailasoak, zirkue, hori zan nire... Beira, ze polita. Bakizu zer gureko nauke nein, eta nahiko kompatible musikari izateagaz. Konta beharrean, zena esaten da, audiolibroak dauzoin bai? nahiko ospetsu izetan, ez da? Ba, abotza emini. Bai, Bai, gureko nauke. Bira, nik hori ere gustorengo nuke. bai, polita da. Hombre, liburu oso bat lokutatzea... Luzie da, Bueno, baina ordaintzen ba, hostia, Eta claro. Baina aspergarria da, Ja, eske, kotxean noanean nolan denpora asko, asinaz, gaur egun, lehen podcastak betita, audiolibroak, hasta ingantxatan hau, El nombre del viento. Super guapo. Eta abotza berana gustatzen jat. Claro, ezin dozu edozein liburu audiolibro moduen entzun, ze abotza ez baiatzu guztetan. Eta intenzioa jarri. Eta hau guztaiat. Oso, agradable da, eta pentsan eben, ni pein gure dut, ia non hori guztetanako nire abotza liburu bat entzuteko. Ba, oso polita. Ai, entzungo genuke. Hombre, gainera intentzio politia jarriko zinukezuk. Nik uste, bai. Edo zorrotza izango zinen. Edo zorrotza igual. Hombre, hau ez da frustratua. Krimen baltza eta holan, ez? Nik uste daiet. Adibidez. Zu, nahiko ondo. Krimenesko novelak eta... Abotze... Bai, nik uste daiet. Grabia gaz. Nik uste daiet. Edo equipo de investigazio. Hori, holako bat. De rigor. Hainotazu? Ni zer? Izango zinake? Zer izango nintzeke? Ba, begira, abeslaria. Hori da nere frustrazioa. Gaur egin dezakezu. Oma! Bai, ez, eskerrik asko. Ez. Baina ni biltzen nintzen, Hannah Montana ez da nere garrekoa, ni pixka sartxo gana. Ja, nerekoa ere ez. Baina, bai, ni mikrofonoakin, Peñalde guztetan, kantatzen, baina... A ber, kanta ubiko gu. Ez, gaur ez. Bai, eta ingo zuen beste egun Beste egun baten ni ez baten. nahuenien. Ez, zurekin ingo dugu. Ah. Bale. Zuk esan, zuparri eguna, eta ingo dugu, laurok zer. Bale, gaur ez duten saiatu. Eta ze musika mota gureko zeunke? Edo zer gauza. Nik musikalak kantatzen itxun, edo zer gauza. Musikalak oso ondo nipe bai.
Popa. Popa aldarrikatu behar da, Bale. Ez dauela oso. Keniteko lehen guzine bat beti dinola, beran zera frustatu dala, erromeritako abeslari izetea. Justo, erromeritakoa. Konkretuki, bai, zehatz hori. Romeriak edo bermenak edo. Ordutegi txarrak, Oso txarrak. Gogorra da, Txarrenak. Kanteu, esteko abotzik ez ritmorik, baina, hori gure dugu. Baina igual ondo iten du. Aire! Edo irrintzia bota, edo bueno, kontuz, gauzasko daz. Bira, zuk esan duzu irakasle zorrotza, eta akordatzenaz, nik igual egiten abela, logelan jartzen nintzela, eta panpinak nitxula, eta ibiltzen nintzela. Egurre! Zu ona, zu bestera! Venga, hau eta bestea! Bai. Ojo. Autoritaria bat barruan, horre? Bai, badaukegu, lori. Nik boligrafo gorrixaz bezu zentzen ditun gauzak, Bai, bai. Nire iztiai eskatu betetzeko, txiki esan ezikixen ezer egiten da ni. Ez que nik nire neban egiten, ez dakite, olentzero batzutan edo urte betetzeren baten eskatu nagoen arbela bat. Eta orduen, Josu baretan zan, eta nintzen irakaslea, klaro. Josu ezazte. Traumaute da Josu. Bai, gero berak gure zeuen, ajedrezera olgeu, xakea da. Xakea. Olgeu da jolastu. Jolastu. Bai, egia da. Eta, klaro, niri ez jaten guztetan, bak ez zaitik ez jaten guztetan, ez neulako jakin zelan olgetan zan. Eta berak ez eustan erakusten. Klaro. Berak gure zeuen olgan igaz, berak irabazteko beti. Osea, eta orduen, klaro, ez neuen gure golgeu. Kontra la klasiek, eman ondo dau. Hori tenen duen, oina apur beten hau ingo, eta gero apur beten matematika apur bat, eta gero xake. Bueno, umetako kontuak eta alde batera utzita, lehen aipatu ditugu zuen proiektuak, Martela Sarte Lore, Belakorekin bebai, Anarirekin arituko zara, Zainak eman diskoa, kontzertu bira ere bai, Ola Salvadorren eskutik, eta, izaro, Gabonetako diskoa, zer da hau? All I Want for Christmas, is a Christmas album, hori ez dan zinuen eta... Total. Holaxe. Tinpampun. Dindan-don. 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 Kontau, hau nola, zizan, zer da hau? Eta mesedez esan zein dan zure ez izen berria. Bale. Ze ordenatan. Naizuna. Bale. Nik, Gabonak gustatzen jataz pillo bat. Ze ondo. Nik ikusi nebanetik Grinch. Bai. Zala... Bilahu, bueno, jubil. Eso se Guretzako bilakien. Ez dakizuen nortzu dien bilakien? Ez. Bueno, mesede. Badie, personatxo batzuk bizidiela jubilen. En bilahu. En bilakien. Grinchen agertzen da, pelikula horretan. Grinch horkoa da. Bale. Bilahukoa da, bale. Bai. Eta niri pelikula hori izugarri gustu jata, baina asko. Eta nik ez ditut pelikulak normalien bibider ikusten, naiz eta aztu, ezin ditut ikusi bibider, baina Grinch denpora zuen, eta Chihiroren bidaia, horre bize. Bai. Baina, eskato hori maiten... Ez du gorroto Gabonak. Ojo, ez que ez ikusi pelikuli. Berez, a priori, mundu guztizek uste da gorroto da bezala Gabonak. Kontu da gorroto da bela gentie. Igual niri ere pasatzen zain. Claro, es que nik uste orokorrien hori pasatzen dala. Baina, egin bidana da, ondo aukeratu norekin, egon, o bakarrik, eta gozatu espiritue. Vale. Nik pasatzeot super ondo, Gabonetan, super ondo, eta musika asko entzuteot Gabonetakoen iretxien, beti da, nik dantza asko indogu, baina ixe beti musika estatu batu harra esango swing hori, eta ez, badakizue. Bai. Eta, nekon gogu egonintzen pentsatzen inaban zerrenda bat, zein zudien nire kantu favorituak eta euskaratuko nitule eta bar. Baina helduzan momentu bat, 0 de enero komposatzen hasi, bitarte hortan, gitarratik salto inebala teklatura, eta teklatuan deskubridu neban fa. Vale. Ze gitarran ez dakite pintzen hau. Ja, zaila. Orduen, egin neban saltu, eta jone ban fa, eta ezin dut ez ein, eta 8 Gabonetako kantu jatzen. Eta nau, posik ez horrengu, Deuket gogo batzuk entzuteko.
Noiz izango da, Azaroak bat, Azaroak bat. lehenengoa. Datorren astean, ez? Bai, gainera, ja, fa horren hori, lehengue. Lehengo fa, ja, hortxe, pam. Baina ze estilo da? Gabonetako kantak, jingle bell estilo hori, edo Jesus Aurtxorik ez da gongo? Ez. Vale, eskerrik asko. Jesus ez dau. Ez dau. Letrak badek ez erikusie Gaboneka. Jesusekin? Ez bintzen. Ez, a ber. Baina, doinuek igual bai. A ber. Nik uste dut gauza diferente asko dauz elemen. Niretzako da mix bat, Merilu dala neskatue bilakienekoa, oin, mesedez gero etxera jutzarien. Bai, ikusiko pelikulea. Zuaitxik, Da, Merilu mit Maurizia. Eta nik hori egin nahi izan dut. Zen nik badekot, klaro, emaria hundi bat musikala sonoroa estatu batutako jingle gabonena, baina bebai etxe olesien junaz kantatzen gabonero hemen, eta orduen bi horien erdiko mundu bat, orduen daudanetik, batzuk badie kaskabela falta ezin dana, zuk erosi ditut 3 kaskabel. Eta kanpai asko, bueno, problema bat deuketoin, baina kaskabela entzutozu, eta irudze jata harrigarrixe zelan gabonetara soiezen. Ez da beste modurik. Edo Santagedara, bai. Efectivamente. Eta orduen, beste bat, egin dugut oles kantu bat, bai, ekarrike modernizatute oles kantu bat, deitzen dela ura eskutik eskura, en plan spoiler. Baina, pixkat gure hemengo, behintzetenik jaso duten urte berriko oituretan, dalako urte barrixakin datorrela ur barrixe, eta junbizan urputzu batera, eta lehengo urek hartu, eta pixkat uraren flujo hori, eta pixkat hori olezera ekarrik, eta gero niretzako tematika, gabonen tematika saiatu nintzen ikutzen niretzako garrantzitsuek ziren gauza danak. Gure gabon gaua, olentzero, kolaborazio batekin. Nik badakit. Inizialak edo zer? Ez, ezin da? Baina ez dugu asmatuko ez da pentsu. Nik uste, bueno, lenguen honintzen beitak asmatu ban. Bai? Nik esan abelako asmakizun bat, baina asmatu ban. Kolaborazioa abeslari bategaz da. Beste nonok abesten dugu? Bai. Vale. Jo, bueno, ezin dut jarraitu, honez geratu. Gero, lerak elurre, ibiltzie, karo gure txin asko ibili gara botatzen maldan lerekin, eta hori bebai nahi neban, eta botak heldu etxera busti-busti, eta gero etxien amakeie txokolati, eta zutonduen egon, niretzako hori dana. Zure etxera jongo naiz gabonetan, ere Torriolatz? Edo Loren etxera, nik uste Loren etxean bezakula gaitazte kantolatzen dela. Bare, turra ingo dut. Elurra beba dau, dala ja diferentea, pixkat niretzako igual bentiska batek, ze sonoridade dekon, pixkat abstraktoagoa, gero baita, faltadan jendeari, uste badala gai bat oso sensiblea gabonetan batezbe, eta justu guk osaba galdu gendun aurreko gabonetan, eta kantu bat idatzi notzen, da esan eban, bada leku polit bat egoteko ez, faltadan jendeantzako, eta gero bebai nahi neban ura eskutik eskura, eta nahi neban urte berrion, usteot beti behar dela bakearen aldarri bat, ez, gabonetan. Eta saiatu pixkat, espiritu hori kanporataratzen, norbaitek behar balu playlista berritu, behar dugu. Ez? Egia esan behar dugu, kantutegia, gabonetako kantutegia pixkat. Naban esan nahi baina. Hola da. Niri, ez dakit argi geratu jaten zindan zure ez izen berria. Ez zu esan. Bale. Guk hemen deitzeotzegu Maria Karei, baina bere izena berez hauskatzen da Maraia. Bai. Eta niri batek, lenguen epin izosten, Maiabia Karei. Bale, Maiabia Karei. Maraia Karei, bastante ondo, Maiabia Karei. Bai, kontuz, mundu guztiak aipatu dau Maria Karei, edo Mariah Carey, eta urtero eskatzen dutzi, Mariah Careiri, bueltatzeko orduan, kontuz, igual datorren urtien be, hasiko gatzu, jendia eskatzen, da urteroko klasiko bilakatu leike, kontuz. Ojalá. Ondo, gurozu. Bai. Gero esango zuete kotillo iraioateko, bai, kantetan. Baina, zuk Maiabian bako zuzure plana, así que. Bai. Badakizu, gabonetan, aurtengo gabonetan behintzat. Bai. Maiabia Careiren diskoa izango duzu, Txalo bero bat izan hori, Sorte hon, Azararen batean lehen da biziko kanta. Bai. Eta gero, beste danak.
Bueno, gaia zaldatzeragoaz, era bat gainera, lehen esan dugu, Joko Onan normalean ez ditugula gai gaurkotasunarekin zerikusia duten gaiak eta aztertzen, atemporala izaten delako, baina kasu honetan bai, astelehenean bertan zintzirikatuko dugulako lehendabiziko atala, eta azken asteotan euskal musikaren estena danonagotan egon da, gai asko aipatu dira, baina zentra gaitezen, pixkat serioago jarriko gara, diskriminazio eta kantzelazioan, hontaz guk asko hitz egin dugu, Joko Onan, zuek sentitu izan duzuen diskriminazioari buruz, gehiegi hitz egin da Joko Onan. Bai, behin eta berriz hitz egin dugu. Behin eta berriz. Baina, segi berku berbetan, jente asko ondino ez dugu entzun. Ez. Batan batek ez dugu entzun, ez ebez. Eta gazteren YouTubeen daude denak, Bai. Baina, YouTubeen, Spotify, ITV podcast, ez dago aitzakirik. Ez dago aitzakirik, ez. Baina, mai gainean jarri nahi dut, pasaden astean, saretan eztabaida piztu zuen gai bat, Aner Peritzek berrian idatzetako artikulu bat, bertan Aler Sarduiren gaia aipatzen du, eta beste bi talde aipatu zituen, Raimundo El Canastero eta Kaparrak taldea. Eta kontua da, Raimundo El Canasterok Amets Arangureni mandako elkarrezketa batean, esan zutela 15 gizon zirela holtza gainean. Haiek esan zuten 15 pertsona, eta Ametsek puntualizazio hori egin zuen, 15 gizon, eta bai, 15 gizon, egia da. Eta 15 gizon izate hori, erabaki naturala zela, ez? Lagunak direla, eta esan dagoela, Iruñerrian emakumerik enkajatzen duena euren taldean. Zuek jakingo duzu, baina nik uste, dakit. Orduan, aukerak eta natural horren atzean dauden arrazoietan, ez ziren igual jabetu, ez? Eta Anerrek artikuluan azpimarratzen zuen diskriminatzeko modu asko daudela, ez? Batzuk, pixkat sotilagoak direnak eta beste batzuk pixkat bortitzagoak. Orduan, ez dakit zuek irakurri duzuen artikulua, ze iritzi duzuen kasu honetan, gizon eta emakume asko sarean astoratu egin zirelako, ostras, ez kriminalizatu talde bat gizonez osatuta dagoelako bakarrik, ez? Hori izan jende askoren, ez, irakurketa hori. Zuen kasuan ze iritzi duzue? Gero beste irakurketa bat egon zan, sareetan gauza asko esan dire, eta beste komentario bat zan bebai, ez dakit, 15 gizon, ez da? Nonok esaten zeben, sí, 15 hombres cis hetero, no? Eta horregon zan beste eztabaida bat, claro, se da por hecho, no? Hori. Eta ze gaitik gizonak izetearren danak, ia zaitik pentsetan dugun dana direla hetero edo dana direla cis, eta hor beste eztabaida bat be sortu zan. Bale, 15 gizon ikustita zuk irakurketa hori egiten dozula, ez? Danak cis heteroak direla. Bai. Ja, bai, kasu horretan ere, baina, ez dakit kasu horretan. Ez dut ez ezagutzen. Daude niretzako ertz pila bat gai honetan, eta igual aretago junbar gehala, talde ez mixto batez ere maskulinoa kriminalizatu baino, gehiago zergatik ez gaude gu, osea, eske, 15 era iristen geha presentzian. Euskal Autonomia Erkidegoan presentzian estenatokian musikari bezala orduan, niretzako sakonago behiratu behar dugu, eta ez dakit, osea, naturalarena, en fin, osea... Ez que hori be, eran natural baten lagunek batu era, eta karo, lagunek danak sarien mutiek, ez que, karo, ni nerabean nintzenean edo txikarra nintzenean, tipikoena zan, mutiek eta neskak ez da? Un binarismo ahi la leche, eta holan, kuadriak izaten ziren, neskan kuadriak, igual, gizon bat, gehi izalako, eta beste aldetik mutilek. Eta jazta, baina gaur egungo kuadriek ez direolakoak, osea, gaur aniztasun gehiago badau. Orduen, naturala dela... Zirkunstantziala, berez, ez da, igual? Sozietatea holakoa izan dalako oin arte batez be. Bai. Eta hortik ataretan saiatzen gabiz. Niretzako azkenien bai da gehixan kriminalizatu erabiltzen da, ez dut uste hori behar lukenik izan asmoa, baina bai hausnartzeko punto bat, ez? Egizetan niri eiten jata arrotza ikusten badot nun baiten bakarrik gizonez
osatutako talde bat. Berdioste izeti holtza baten, berdioste bapatien sartzen manaz jatetxe baten eta mundu guztisek izona bada, edo telebista programetan, askotan, edo pelikula bat, ikuste oso, eta niri presentziarik ez egotean, beste inorena, bai egiten jata, arrotza, niri deitzozte, lehena igualez, baina on ja nire bai txipori pizten dut, eta ez da kontua nola juntatzen dina 15 persona, esan biotela bai, 15 personako talde bat logistikoki, mirari bat iruditzen jatala. Meritua. Baina, hortaz aparte ez, zeba, baita ere niretzako asuntua igual da, ez zeba, bai, 15 horiek bai heldu dien holtzara, baizik eta seguramente elkartu die beste 15 neska, beraien paraleloan, baina inoiz ez die heldu holtzara. Nik uste hor dauela tarti ez da. Zuk musika eskoletan eta begiratzen bagozu, jute mazagun baten, neska pila bat dau musika eskolatan, baina gero holtzetan ez dauz. Nik uste hot saltoa dala hor begiratu behar dana. Zergaitik mutilak heltzen die ainera naturalean, holtzetara, eta neskak ez, edo sasan nahiot, mutil neska binomioan gabizelako, baina sasan nahiot beste dana. Eta nik uste badauela hor autoexigentziarena, ingenduna berba, eta bai mediokre izatearen hori ez, neskoi ez jakula baimentzen. Zu izen bizara oso ona, nun baitera heltzeko, bestela ezoa sinora, ze badakizu, zure irudixek sofriduko da bela nahiko egurre. Bai, kritikoagoak izaten. Asko, ez da orduan zaten da, nien hau prest atzera ingo dut. Nik uste dut batez be, hausnartzeko zera dauela hor, da zeba esaten dugun garela 15 pertsona. Izengo bazan 15 neskako talde bat, izengo zan, 15 neska. Eta nik hori, behin gizon bat irakurri neban esate bala, bera konturetu zala, olako zirkulu baten, norbere burua aurkezten, zeuela beste emakume pila bat, eta arrazaz berdintako jendea, eta ez dakiz zer. Eta emakume batek ezabala, bera izpilura begiratzen zanean, ikusten bala lehengo emakume bat. Eta emakume beltz batek ezaban, bera izpilura begiratzen danean, ikusten da bela emakume beltz bat. Eta gizona konturatu zen, bera izpilura begiratzen zanean, berak ikusten bala pertsona bat. Wow, Orduen, nun dauen, kanonaren zera. Eta orduen orain, berarik aktibatu behar izan da bela, ez dela bera pertsona eta gero dauz variable pila bat. Baizik eta tanok garela pertsonak. Eta nik uste... Baina ondorio hortara iristea bera bai, ez? Zer garrantzitsua dan hausnartzea, ez da erasotuak sentitzen dira asko, eta igual hausnartzeko modu bada, ez? Artikulu hori ere bai. Bai. Ez dakit nola iritsi leiken, ez? Eurak, bueno, ez dakit ez da gure ardura, norberan ardura da, baina... Nik uste dut, nik txikitatik gaur arte, hausnartu dut asko, eta deseia ikitzen goaz geuse asko, eta orduen zeu zer esaten badot, ez dagoena oso ondo, eta zuk esaten duztezu, lore, igual hori tal, buelta bat emongotzet. Igual momentu horretan petze dut lan, eta buelta bat emongotzet, eta, landuko dut, eta aldatu behar bada. Bai. Baina ikuste dut jente asko ez dela saiatzen bapez. Osa, ez teguela asunarketari egiten inozbez, ez teguela inozbez, eta karo, orduen, zein behar dut, nik, pertsona horreri irakatzin behartzet, nik. Berak ez tegu esfortzurikin. Eta orduen, gero adibidez pastan dironek eusek, ale sardu igaz pasadan azta, berak dinola ez dauela auta bestea, Eta nik pentsa dut, berak, benetan pentsa dut, igual ez tegoela intxarrerako, berak, oza, nik uste ez dela, tipoa ez da konstiente esertaz berez, benetan esaten du. Baina, bakizu segaitik ez da konstiente esertaz berez, ez deakolako importau inoz bez, ondokoa, oza, gurot esan. Karo, berak beran privilegio batekoz, bera superondo dau beran mundilloan, eta jazta, ez dago arduratute zebaz gerez. Orduen, berari ez dutzen afektaten pertsonalki, pues jazta. Bai, nik lehenguen irakurrenan artikulat oso interesante iruditu jatela, segaitik orain jende gaztean artien neskak eta mutilek daukien hainbesteko talka, ez? Eta mutil gazte asko sentitzen dien oso erasotute eta dien oraindik be matxistagoak, ez da beraien erantzuna, eta neska gazteak ja dauz oso aurrien feminismoaren gauzetan, ez? Eta esaten ban, idazle horrek, errua botatzotze gule mutil gazte hauei, baina berez, errua datorrela oso atzetik, ze gizonek
ez dutzi erakutsi mutiko horiei, nola izan feministak, ez? Eta talka da haina hundia oin, arrakala da haina hundia, osea, guk gure atzetik datozen hainbeste emakumek egin dabe hainbeste lan, eta emondozku ez hainbeste herramienta, guk hausen hartu dugu hainbeste, batzutan, egin dugu hainbeste berba, ez, gure artien bebai, baina ez bakarrik gure adineko jentiakin, gure amekin, gure amamekin, gauza askori buruzkoek, eta heltzen da punto bat, oin daukezu zela 15 urte, eta zuk deko zuia background bat oso fuertea, eta zure adinkide mutilak deko zero. Eta orduen, hor dauen talka, da hain haundixe, eta niri behiruitza jata garrantzitsue gizonak hasi behar diela bereien azpikoei gauzak esplikatzen, gauzak hausnartzen, hau egin alda, hau ezin da egin, hau egin dugu beti baina ez da ondo, talde asko elkartzen garenien arriskoa sentidu aldau jendiek, ez? Karo, zuk bebai erakutzi biozu, ezin garela izen gu da, aztergai dauden txoriak eta ornitologo aldi berean, ezin da. Orduen, danok egin behar dugula lan hori, eta hori falta dela, eta nik uste falta dela pilo bat. Pilo bat. Eta kontzientzia hartzia baita, ez? Musikan, holtza gainean, eta imaginatzen dut zuek ere ikusten duzuela, eta baina, justu hortaz hitz egiten ari ginela, artikuluai buruz, egun, justo denbora horretan, binarroken kartela atera zan, ez? Eta hor, ikusten duzu jarraitzen dela dinamika berean, ez? Neskarik ez da, edo genero disidenteak ez daudela, gizonez betetako kartela dauela, eta... Ez nago horrela ote zen, baina iragarri zutenean, uste dut kartel osotik lau uste du, lau, eta zenbat talde. Talde pilo, eta bat zan Mago 12ko albeslari oinen eskadala. O sea, que vaya referencias, seguro te están. Es que Mago 12 egon zan polemika oso handi egon da, eta bai. Bueno, kontzientzia hartu behar dela, eta erakustea. Nire ustez, garrantzitsuena da, gizonek ulertzia, emakumerik ez dauen espazio baten konturatzie, ez dauela emakumerik. Osea, zezu, zoi esenien gizonek betako espazio batera, obviamente zu konturatzen zara hor neskak arrazu zarela. Baina, alderantziz, jendea ez da konturatzen, gizonak ez die konturatzen, ez dauela neskarik. Ez que zelan da posible. Nik guztot pelikula bat, da pentsatzot, bai, da zelan da posible. Populazioaren erdixe bagara. Eta bi ordu erdiko pelikula bat ikusio, testa hu inor, baten batan atzeti pasaduana. Osea, ez que ezin dela izen. Baina hori ulertzen ez tozun arte, osea, azkenien, emakumeak espazioan ikusten ez daben gizon batek gauzak egiten jarraitzen daben bitartean, sekula ez da egongo emakumearen presentziarik, ez? Baina orduan konturatzen zaren momentuen, aiba. Eta begiratzu zuzuren gurure, ezke behiu gaur hemen. Zein da gure realidadea berez, ez da? Da, realitatea. Danetarikoa dago hemen, bai. Eta, bueno, garrantzitsua baita emakumeen erantzuna. Zuek segituan erantzun zenuten, ez? Jasotako, bueno, edo irakurretako titularrean ez dut aipatuko gehiago, baina zuen erantzuna emakume abeslari musikarien artean izan zen guazen batzera eta esatera, hau ez da hola. Eta kitxo, zan besterik esan, baina oso garrantzitsua ez dakit zuek ze sentitu zenuten, momentu horretan, eta zuen arteko, nik benetan guk askotan aipatu genuen redakzioan, ostras, indarra dute, Hemen dauz, neskak topera eta elkartuta erantzun bat emateko, erantzuna behar da. Bai, eskeni asko zerretu nintzen, hori irakurtzen, gainera, ni enteratu nintzen, iritsi zitzaidalako alerta bat Googleena, nik daukat aktibatutan ere izena agertzen badan unbait, iristen zaidala alerta hau. Eta orduan, artikulu hortan agertzen zen nire izena, nire elkarrezketa baten titularra agertzen zelako hor txikian, eta sartu nintzen, eta esan hon, zer? Irakurren ungoitik bera, eta esan hon, ez, hau ezin da izan. Eta zuri bidali nizun, batzuei. Egon ginen gauean horretaz. Bai, sutan. Ez que kriston amorrue. Ganera, karo, gu musikariek izen dabe, bai, momentu horretan lotzen zara, como, hola. Karo, ez que berez hori da esaten nabiena. Hola. Hemen gauz. Eta, lotarai bateko esan izen irakurketa oso politiak izan.
Baina, uste arteko elkartasun hori. Hori oso guai egon zan, bai. Pasa hostienen hori sinatzeko eta dana, hain harin, zu dinosun ezkeixen zan, holan. Oso azkar izan zan. Eta asko apuntatu ginean, eta egun batean egun da 50 izen zeuden, eta jendeak apuntatzen jarraitu nahi zuen. Baina, atara behar zan. Eta nik uste dut, gero, klaro, hau agertu zan, izen zan superarin, eta agertu zan leku askotan, baina, telebistan be bai. Guk erantzuna emon dugula esan ez, eta hauta bestea, ez bakarrik zareetan. Egon zan telebistan be bai, jente asko ikusi zeuen, eta nik uste dut horregaitik, gero esan ziela leseri, ales, venga, eskartu parkamena dozer. Baina, badakizu zegaitik uste duten dela hain erantzun bizkorra, eske ez da gauza bat hori. Osa, ez da gauza bakar hori. Hori da inbestetan. Baina hori, izen zan kasualidades, oso leku publiko baten, nun azkar biralizatu zen, da ikusi zen. Oso esplizitua. Baina eske ez da ez bera bakarrik, ez hori bakarrik, esan nahi da hainbeste gauza, ja nik uste ez, heldu zala puntu hortan, eske elkarri begiratu besteik esken du lauki bier, esateko jarri martxan engranajie. Ja, esto ya, oza, izan zela onaino, lagotakeko molbaso, eta badakigu pertsona askok pentsatuko dutela hori, eta ez dela fokua pertsona batengan jartzea helburua dela ikustaraztea, hori ez dela horrela, eta jan azkatuta gaudela hau esplikatu behar izateaz, hainbeste podcast tertulia eta hainbeste espaziotan esan deguna, hainbeste aldiz, eta gainera, bueno, ez dakit, niri ustete litzaidakela bururatuko esatea, ez dago larrazakeririk, ez, musikan. Ke ba, a ber. Adibidez, ez? Baina, bueno, ikusten dago haindikan, daukagula lana, eta hori, konturatzea hain guretzat hain evidentean gauza batetaz, ez dela. Hala ere honena da, urten zan momentuen nik usteot jente gehienari, xok desente izen zala, ez da? Nire inguruko jendea behintzet irakurri banien artikulua. Bai, izaro, bai alanda be jenteak segidu zegoen sarrerak eroste beran kontzertura joteko. Hori bai, hori ez da zer eginik hor. Diskriminazio ez da kantzelazio bat zetari garela, hor kantzelazio horik ez da gertatu eta ez da egongo. Eta ez da gertatzen igual inoiz, ez? Oso gutxitan, esan nahiot. Gainera, normalien izeten da inbesteko problematika berbera behin da berriro, hainbeste kostatzen dela olako gauzak salatzi, ze badakizu, salatzen daben behatzaren pertsona hori zigortuagoa izango dela, txartu egin dabena baino. Eta orduan jende gehiengoak ez ditu gauzak salatzen, eta nik ulertzen dut. Bueno, eta gu ere zigortu gaituzte sareetan, Osa, eukidegu, nik bintzat eukidet... Bai, buelta. Backfire. Aita pixkat. Bai, ba. Karo, pentsau behar dugu bebai, bera nor da, ezta? Euskal Herrian, nor da. Orduen, klaro, salatzen dozuna, es que, gente dino, bueno, hay que saber separar el artista y el... ¿no? Del arte, bai. Así nos va. Eta, es que holan dauz milaka, eta, honegaz bebai, osan ikustot ez tala kantzelatuko, inoz bez. Ni be, junto nintzen beste persona batekin, ez dela bere izena izango, beste emakume batekin, niretzako eredu handi bat dana, eta berbaien prentxaren mobidakin, zeske prentxaren mobida bada. Prentxa bera aparte, ja mobida bada aparte. Bai, bada. Eta berbetan berakin, berak esan zosten, ez autoinmolatu. Osa, inoiz. Zan, justo, elkarren gandik galdetzen dozkuelako askotan, baina esan zosten, babestu zure burue. Eta justo zuri idatzen notzun, blindau zuen buruek, ze gixe dana da, eta ni horregaitik sentidu nintzen hain eroso, ze ginen jende asko. Orduan gehu esen blindaute. Abestuta. Bai, zauz kondenaute gauzak igual bakarrik egitera, eta derrepente zauzu gauza pila bat galtzen, beste inor ez dabile zer galtzen, eta esatezu zezentzu, deko honek, ze gainera gugoaz presentzia galtzen. Orduan, nola egin, hau aurrera atara, gure karrerak dinamitatu gabe. Hori da. Nik adibidez, gai hau oso argi ikusten dut, Elkarrekin. Argi ikusten dut hau, baina alan dabe. Zaila da, alan dabe. Segun nogaz nauen eta non nauen, ez neuket gai hau atarako, ez neuke esango ezebez, segun nogaz zauz, zutin oso, babestute egon behar zara, ez da? Segun honez zauz. Orduen, nik ezin dut oneri buruzin berba edo non. Ze jente asko dau, bardinakona, eta
Edo non esaten duzunean, estena edo edabideetan, edo... Orokorrean, taberna baten basauz be, lagunekaz basauz, segun ze lagunekaz zauzen. Segun no gazauzen. Neri pasa zait, esatea, ke kainala habéis metido, Olako, eta bapatean gugea errudunak. Fokoa, berriro, erruaren fokan dago, eta orduen hori da, gizarte moduen oso zaila, baina peske pasatzen da beti, edo zer pasatzen dela, problema gehiago duke esaten da benak, egin da benak baino. Eta orduan batzutan, gupe pentsauen biogu zelan esan gura artien blindatzeko, eta niri horrek pertsonek hori izan sostenien esan aben. Behiu amen. Bai. Noie, a blindarme. Platzekin. Bueno, baina interesgarria, esaten dozuena, eta tamalez hori, behar dozuela babes hori. Bai, elkarren babesa. Ez dago besterik. Eta oso garrantzitsua baita, gizonak konstiente izatea, privilegiotaz, gu emakume zuri bezala, privilegiatuak sentitzen garen bezala. Talde batzuk bai konpartitu zuten gure komunikatua. Askok. Bai. Eta, bentsat, konturatzea, eta zuk esan dakoa oinordekoari erakustea ere bai, eta, denboraz, zelan ba. Asa gara, bukatu da, hau, ordu bete hemen, raka, Izaro, mila esker, ze pena, oso gustora, baina... Izaro, Andrés. Hola, Salvador. Opazu. Lorenekane Biela Beitia. Ainhoa Vitoria. Zuek geratu hemen, orain kantatu egingo dizuete, eta hori guztia, baina, hau bukatu egingo dugu, saioa amaituko dugu, eskerrik asko tortzagatik, mila esker, sekulako plazerra, hortxe txintxo izan zarete danak, eskerrik asko, txalo bara bat, zuentzat. Joko ona taldeari, ez gara asko, oso talde txikia da, beraz, danen izenak aipatuko ditut. Andrea Aramburu, haupa, Andreu. Berezi Fernandez, Maite Garmendia, Susana Martín, Itziar Bastarrika, June Baonza, Sara Alonso, Ofetan, eta Edurne Garmendia. Haupa, ze talde... Bikaina, hau pasuek, eskerrik asko. Teknikan, Iñaki Anaut. Iruñeko labari, plazerrutxa, eskerrik asko. Mila esker. Sekulako txokoa duzu, Gaztea irratiari baita, eskerrik asko. Eta zuei ikusentzule guztioi, zuei izango dizuet. Gogoratu azaroaren 7an Bilbon izango garela. La Riberan, Olaia Intziarterekin batera. Beraz, etorri, Doakoa da, gainera. Thank you.